Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera 1959ko otsailaren 3a musika hil zen eguna izan bazen, martxoaren 2a musika jaio zen eguna izan daiteke. Askotan aipatu dugu otsaileko egun hori musika hil zen eguna bezala ezaguna dela, Buddy Holly, Ritchie Valens eta J.P. The Big Bopper Richardson hegazki istripu batean hil zirelako. Don McLean abeslariak American Pie abestian The Day That Music Died izena jarri zion egun horri. Ba gaurko egunez hainbeste musikari jaio ziren, ziur askorentzat martxoaren 2a dela musikaren jaiotza. Musika mota batekoa behintzat, has gaitezen. Melodia eta letrak hartzen ez baditut, haizeak eramanen ditu. Hartzen ez baditut, haizeak eramanen ditu. Musika, kultura eta. Gaurko egunez, jaio zen adibidez, 1942an Lou Reed estatubatuar rock abeslaria, musikaria, konposatzailea eta baita argazkilaria ere. 1974an The Velvet Underground musika taldea sortu zuen John Kellyrekin batera. Andy Warholek bere besapean hartu zuen Lou gaztea, pentsa, bere opera primaren azal ikonikoan banana warholiarra eta bere honen sinadura bakarrik agertzen dira, eta Lou Factoryko ohiko bihurtu zen. Han modeloekin, zinemagileekin, artistekin eta oro har New Yorkeko farandularekin ibiltzen zen. Festa horien eraginez Reeden abestiek lotsarik gabe hitz egiten zuten drogez, besteak beste Heroin eta I'm Waiting for the Man abestietan edo sexuaz Venus in Furs kantuan. Askorentzat ordura arte inork ez zuen horrelako musikarik egin, inork ez zituen era horretan erretratatu gizartearen pultsio sekretuak. Ba, Lou Reedek 6 urte zituela, Rory Gallagher jaio zen, irlandar gitarra jotzaile, konposatzaile eta ekoizlea. Blues, rock, rhythm and blues eta rock musika gilea zen. Bere bakarkako diskoengatik da ezaguna batez ere, eta Taste Musika taldearekin 60ko hamarkadan egin zituen emanaldiengatik. Gallagher Londresen hil zen 1985eko ekainaren 14an 47 urte zituela. Eta gaurko egunez 1972an Jon Bon Jovi estatubatuar musikari, abeslari, kantagile eta aktorea jaio zen. Beraz, 60 urte betetzen ditu gaur. Gaizki kalkulatu dugu. 64. Ah, Bai. Lau, bai. Wasted and wounded with this old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause a bottle of vodka still lies in my head, and some blonde gave me nightmares. Think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist. Runaway, You Give Love a Bad Name, Living on a Prayer, Bad Medicine, I'll Be There for You, Always edo It's My Life bezalako abestien sortzailea da. Baina soinu bandak ere egin izan ditu, Young Guns pelikularako egindakoagatik Oscar sarietarako izendapena lortu zuen. Aktore lanak egin izan ditu baita ere, Jon Bon Jovik 14 filmetan hartu du parte aktore gisa. 2009an, When We Were Beautiful, bere biografia dokumentalean, behin betiko zinematik erretiratuko zela esan zuen, baina 2011an New Year's Eve taldeko kide izan zen. Ba entzun hau, Coldplay eta Bon Joviren mashup bat. Ojo! Once upon a time, not so long. Ez dut uste elkarrekin lan egin dutenik, baina urtebetetze bera dute. Gaurko egunez jaio zen Chris Martin Coldplay taldeko abeslaria. Abeslari, musikari, konpositore eta ekoizle diskografiko ingelesa da. Mundu mailako ospea lortu zuen 2000garren urtean Yellow singelarekin. Abesti horrek rock kantu onenaren Grammy sarirako lehen izendapena ere ekarri zion taldeari. Ondorengo albumuengatik kritikaren gorazarrea eta laudorio ugari ere jaso ditu. Webgunean sartu naiz ea hurrengo kontzertua noiz eta non izango duten ikusteko eta zera topatu dut. Kirola egiteko errutina bat eta aplikazio bat sortu dutela. Merchandising mundua eskuetatik joan zaigu. Esango nuke. Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. So then I took my turn. Hala ere, ingelesezko musikaz ari gara eta euskal musikari bat ere aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio zen Alaitz Telletxea gipuzkoar abeslari eta trikitilaria, Alaitz eta Maider bikoteko kidea. Eta euskal irratigintzan 1932ko martxoaren 2an maiztasun finkoz emititutako lehen euskarazko irratsaioa hasi zuten Joseba Zubimendi eta Ander Arcelus Luzear kazetariek. Donostiako Union Radioren emisorako saioak arrakasta handia izan zuen eta 100garren saiorako emanaldi berezia prestatu zuten Kursaaletik emitituz. Egun argian jario, atzo gauean gozatuari, zure usaina dario. Zeru gainean bi laino, zoaz eguzki goraino, zelan ez dekot beste gogorik, zeuri kantetako baino. Soloa loraz polito, nor ez da udabarriko, zain nago zure uda goiena, barriro noz etorriko. Asuneri udar arte, krabelina batu jake, hain lotxatia ez bazina bai, zu biluztuko zinake. Ba, guk beraiek irekitako bidea jarraituko dugu eta zuekin egotera gatoz beste behin maite dutak elkarbanatzeko prest. Gure ahotsak emakumezko musikarien zikloaz hitz egingo dugu Esther Fernandinorekin. Mindara elkarteak 15 urte bete berri ditu eta aniztasun funtzionala duten gazteekin egiten duten lanaren inguruan arituko gara. Puri purian tartea ere izango dugu, astelehenero bezala telesail eta pelikula gomendatzeko. Eta nola ez, Goya eta SAG aktor sariak ere aipatuko ditugu. Zuek ere negar egin zenuten Soroizen hitzekin. Nik bai, gero aipatuko dugu zerbait gehiago honen inguruan, baina goazen hastera. Martxoak 2 ditu eta astelehena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin June Erromatet Ibarguren, egun on. Astelehen on. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on, bai. Eta ni Goiuri Ezeiza Arandia nauzue, edo Goiuriren 33%a. Pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko. Esan bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera, saio honen 1139garrena du gaurkoak, martxoak 2 eta goizak 10:19 eta gu prest maite dutak elkar banatzeko. Minera ohitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu. Eta nola 10:05 gutxian Enekok esan duen, ostia maite duta. Ez dut hori esan, eh? Esan duzu, bai, esan duzu, maite duta, urduri jarri zara. Zer esan duzu? Bueno, ez dut hori esan, baina bueno. <laughs> Ezkerretik hasten gara beti, ez du Baina balio, esan eh? du zerbait Bai, maite dutan, esan duzu zerbait maite dutaren inguruan, Eneko. Bai, egia da, esan dut. Baina bueno. <laughs> Baina prestatu duta bai, daukazu. Bai, ja, ados. prest daukat. Ah, ados, ados, bota, bota. Ba, bueno, maite dut, bueno, ba, gure kuadriako bat, bo, gizarteratzera ikasten ari da, eta ba, hor, ba, besteak beste ikasten ari da zeinu hizkuntza. Eta atzo aritu zen guri zeinu hizkuntza erakusten. Ah, ze ona. Eta jo, gustatu zitzaidan eta maite dut ba, horrelako gauzak, ba, ez bakarrikan klaseko gauzak izaten geratzea, baizik eta baita zure ingurukoei erakustea, ze azkenean horrek balio dizu ez bakarrikan, ba, lanerako baizik eta egunerokoan lagun zaitzake era batera edo bestera. Ze polita. Ba, bai. Minera ohitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu ezin du. Eta zuk June ze maite duzu? Bale, nik daukat, ez dakitena da maite duta den edo, osea, da nahasketa da, maite dut eta maite dut eza, Bale. esango nuke. Maite dut sorpresak izatea, edo sorpresa jasotzea, baina ez dut maite jakitea sorpresa bat egongo dela. Ai, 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 txoin. Orduan, zure urtebetetzea eguna da, eta festa bat antolatu dizugu guk hemen estudioan, eta zu iristen zara pentsatuz grabazio bat daukagula eta ez daukagu festa bat egin behar dugu. Hori Hori ondo. bai. Hori perfecto. Ados? Ze pasa zait? Kontua da, hori nere urtebetetzea pasa zela ostegunean, eta ostegunean bertan ba, egon nintzen, lagunekin zeo ze hartzen, gero afaltzen familiarekin, eta orduan, nik duela igual 2 aste edo 3 edo ez dakit zenbat ja, galdetu nion nere bikoteari ea larunbat horretan zerbait egiteko asmoa zeukan edo ez, eta esan zian larunbat gaua, erreserbatuta utzi behar nula. Eta hor hasi zen, pues, nere problema. Porque ni banekin hor zerbait zegoela, baina ez zian esan nahi ez da momentu batean zer zegon, ez, nora ginoa zen, ez ezer. Eta iritsi nintzen ia botaka egiteko gogoakin jatetxera. Bazenekielako zerbait zegoela zure zai, Bai, eta ez zenekielako zer zen. Izango zen gu biak ginoa zen afaltzea, baina kontua da ere gu biak joan behar genuela afaltzea edo hori uste nuen nik, eta ostegunean bere kuadrillako batek esan zion, zu gogoratzen zea larun batean sagardotegia daukagula, ez? Eta hor ja neri deskuadratu zitzaidan dena, nik pentsatzen nuen berekin bakarrik nindoala. Orduan ja, iritsi nintzen jatetxera esaten, eske nik ez dakit reakzionatzen jendearen aurrean, orduan, jendea baldin badago ez dakit ze egingo deten, tal, eta hainbeste buelta eman nizkion, benetan, ia botaka egiteko gogoakin iritsi nintzela jatetxera. Ojo, orduan ez dakit esan dezakezun sorpresak gustatzen zaizkizula. Neri sorpresak gustatzen zaizkit. Nik ez baldin badakit, zertara goazen, osea, neri esaten bazian, ez gu biak bakarrik afalduko dugu, lasai joango nintzen. Eta gero aurkituko nuen sorpresa bat bertan. Baina neri esan zian, ez, ezin duzu jakin ezer. Eta hor sartu zitzaidan ja hasi nintzen teoriak egiten eta mila buelta ematen. Bai, osea, neri esan bazian, ez, ez, gu goaz afaltzera, jatetxe hontara, tal, eta afalduko dugu batera. Ya está. Eta claro, iritsi nintzen eta zeuden, 10 pertsona gure zaian. Edo gehiago, ez dakit zenbat ginen. Ze iruditzen zaizu, Eneko? <laughs> Kuriosoa egia esan, eh? <laughs> Galdetu digute hemen ea bertsoa zer moduz, June. Oso ondo, Gorka, erantzun nizun, bai, bai. Ah. Nire urtebetetzean bertsoa bat jaso nuen. Bueno, ba, Gorka ibili da, zure urtebetetzean Beste bertsoa. batzuk egin ninduten zoriondu. Ara, Ez da? zeinek? Ez dakit, bai, badago norbait egin ninduena zoriondu. Eneko, zuk zoriondu zenuen? Nik bai. Nik zoriondu zintudan. Bai. Ah. Orduan gaur hemen ez dagoen. Izan daiteke. Ara. Zirudien denak. Bueno, beraz, zuk zure bertso saio propioa eduki zenuen, baina Gorkak ostiralean berriro ere eduki zuen beste bertso Ah, egia da. saio bat eta jarri digu hemen, bere maite duta ostiralean ze ederra bertso saioa Euskal Bad Bunny. Nitaz mozorrotuta. Txoin, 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 Euskal txoin, Bad Bunnytaz mozorrotuta Zu egon Bad zen. Bunnytaz mozorrotuta edo <laughs> Euskal Bad Bunny Gorkataz mozorrotuta. Hori argitu nahi dugu, Gorka? Kontatu, kontatu. Gorkak Bad Bunnyren kontu hau argitzen digun bitartean, nik nere maite duta kontatuko dizuet. Gaur nere lagun baten urtebetetze eguna da. Iratiren urtebetetze eguna da, eta bueno, ba, goizean goiz, esnatu naizenean, zoriondu dut, ze beti egun hauetan, edukitzen ditut, lagun askoren urtebetetze egunak. Atzo martxoak, 1 nere lagun Aneren urtebetetze eguna izan zen, eta bueno, orduan nahiko dominatuta dauzkat martxoko urtebetetze egun hauek. Eta gaur Iratiren urtebetetze eguna da, eta orduan zoriondu dut eta kontatu dit, ba, bueno, ba, zorionez pozik zegoela bere nagusiak jai eman diolako gaur. Esan ziolako, bueno, lasai ibili, nola zure urtebetetzea dan, ez etorri bulegora astelehenean. Agian hori, Ba, ondo legoke, eh? bigarren kafean, implementatu beharko genuke. <laughs> Eta orduan, ba, gaur ez zuen bulegora joan behar, eta orduan beste, asmo batzuk zituen. Eta handik ordubetera edo idatzi dit. Goiuri, laguntza! Eta pentsatu dut, ai ama, zerbait pasa zaio. Badakizu zer nahi zuen. Gosaldu. Eneko ze azkarra zean. Tostada nahi zuen, gosaltzeko. <laughs> Eta, ohiko, kafetegi bat itxita omen zegoen gaur, eta orduan laguntza behar zuen, baina laguntza larrialdi bat zen, berak jakin behar zuen nora joan tostadak Tostada jatera. jatera. Eta orduan niri galdetu dit, eta ni sentitu naiz, ez dakit, Michelin. Bai, hori da. Gia Michelin. Bai, gia Michelin sentitu naiz, ohore handia izan da, norbaitek tostada on bat gosaldu nahi duenean pentsatzea Goiurik jakingo du nun, ze egia da. Tostaden inguruan dexente dakit. Asko ikertu dut azken urteetan. Egon da tostaden proliferazio bat gehiegizkoa. <laughs> Eta leku askotan oso tostada txarra jartzen dituzte. Vale. Taberna guztiek ez dute asmatzen gosariarekin. Hotel guztiek asmatzen ez duten bezala. Ez. Ez, hau da, horrela kezka nazionaleko afera bada. Bai. Oso garrantzitsua da. Eta, bueno, ba, Eta, poztu naiz lagun honek nere gomendioa lehenetsi duelako. Zer behar du tostada batek ona izateko? Bueno, ez dauko gau denborarik. Ah, bale, bale. Bi orduko irratsaio honetan, zein dizut kontatu, tostadak izan behar duen guztia, baina ez da tostada bakarrik. Ez noski gainera. Osagaiak. Da, ogia nolakoa den, ogiari ze jartzen zaion, zer eskaintzen dizuten edari gisa, tostadarekin, nolakoa den lekua, ze zu joaten baldin bazara gosaltzera eta baldin badago, ez dakit, Bad Bunny volumena tope jarrita, Bai, ez da plana. Ez da plana. Hori ere, eta hori taberna askok ez dute kontutan hartzen. Beraz, doktoretza tesi bat, dago, eta, azalduko dizuet beste egun batean, tostaden, gosarien dekalogoa egingo dut. Ados? Ados. Ados. Venga. Eta Xabi han izkutuan zegoen eta pentsatu dugu, ba, aurreko astean ez diogula eskatu bere maite duta eta gaur elkarbanatu behar duela gurekin. Egun on, Xabi Arrieta. Egun on bai. Zer moduz zaude? Ondo, ondo. Ondo. Astelehena izateko nahiko ondo. Nahiko ondo. Eta zer maite duzu? Ba, ez didazu denbora utzi pentsatzen. <laughs> Orduan joango naiz asteburuan pasa zaidan gauza batekin, bo eta astean zehar. Dala, goizean sudaderakin hotza eta eguerdiako ja beroa. Eta hau Enekok ere uste dut berdina pentsatzen dula. Bai, Klasean debate auki genuen, aurreko astean. Bai. Eta zein zen eztabaida? Ba, ea, eguraldi hau ona den benetan ala ez. Batzuk esaten eguraldia nahiz eta euria ez egin txarra dala. Ui, ama. Ze goizean atera behar zea txamarrakin eta kriston hotza daukazu. Eta gero iristen zea klasea atxaldeko 3etan, txamarra sobra, motxila beteta, sudadera bai ez dezu nahi, eta orduan kriston beroa izerditan, eta gauzak eskutan eman behar. Nik gomendatzen dut ahalik eta arropa gutxien ematea. Ez biluzik, baina bai. Ni goizean hotzakin eta listo. Ni hola Bai, hori da. Hau eguraldi ona da. Bai. Bai, baina ni goizeko 6tan atea naiz etxetik. Eta bai, baina esan nahi dut, nahiz eta fresko egon, sentsazioa dela eguraldi ona egiten du. Bai, baino ez da bat ere. Baina goizeko duda hori bai. Ez dakizula zer jatzi. Bai. Txamarra hartu ez, sudadera bakarrik. Hori egia da. Ni nahiko ados nago, eh? Ez zait gustatzen eguraldia horrela. Jesus. Bat o bestea. Vale. Bueno, Xabi, ba, eskerrik asko zure maite dutangatik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Aldaketa bat bada, azalaren mudantza, izatea nahi nuke bidaia bat barnerantza. Argi ez daukat baina, bizi honen norantza, ez al da aldaketak sortzen duen zalantza. Larunbatean Goya sariak ospatu zituzten Bartzelonan eta alfonbra gorrian kazetari batek zera galdetu zion Bad Gyal abeslariari. Zuk irudikatzen al duzu soilik emakumez osatutako jaialdi bat? Bad Gyalek albak aurpegi nahiko arraro xamarra jarri zuen eta bere erantzuna izan zen noski maila nahikoa badagoela emakumez osatutako jaialdi bate egoteko. Entzun nuen galdera interesgarria iruditu zitzaidan, baina gero zera pentsatu nuen. Galdetu al dio norbaitek, ez dakit, C. Tanganari ea irudikatzen duen soilik gizonez osatutako jaialdi bat? Barne gatazken gudan, hemen nagoen eta orain zer behar dudan. Bihar hasi eta larunbat arte iraungo duen Gure Ahotsak emakumezko musikarien zikloak 5 kontzertu eskainiko ditu 2026ko edizio honetan. Kontzertu horiek Victoria Eugenia Antzokian eta Antzoki Zaharrean izango dira eta bertan Neo Mac Mirua, Chica Sobresalto, La Tremendita eta Clara Peya izango dira. Berrikuntza gisa Clara Peya eta La Tremendita musikariekin topaketak egingo dira kontzertuen ondoren. Emakumeen sormenari bide emateaz gain musikari hasi berriak eta eskarmentudunak oholtza gainean elkartzea du xede emakumearen nazioarteko egunaren bueltan antolatzen den ziklo honek. Eta ahalik eta informazio gehien gure eskuartean edukitzeko asmoarekin Ester Fernandino musika ataleko programazio teknikaria gonbidatu dugu. Egun on, Ester? Egun on, Goiuri. Zer moduz zaude? Oso ondo, hementxe, bihar gure ziklo, gure ahotsakeko zikloa ixteko edo hasteko goguakin, egia esan da. Ez da lehenengo edizioa, ja badaramatzazue batzuk, asko aldatu da ekimen hau sortu zenetik? Ba, begira, ekimen hau, ziklo hau 2019an jaio zen. Eta hasiera baten egun bakarreko ospakizuna edo bueno, zikloa zan edo jardunaldia zan, eta bertan lau artista edukitzen genituen oholtza gainean, toki berdinean, eta gaur egun 5 egun dira, eta 3 gune desberdinetan, eta 5 egun horietan, 5 artista parte hartu dezakete, edo 5 artista programatzen ditugu egun bakoitzeko bat bere protagonismo guztiarekin. Aipatu ditut, Neomak, Chica Sobresalto, Mirua, bueno, aipatu duzu, 5 artista izango direla. Ze irizpide erabiltzen dituzue programan parte hartzen duten artistak aukeratzeko? Badago irizpide zehatzen bat? Bueno, beti kalidadea beti bilatzen dugu, proposamenen kalidadea batez ere, gero bai, hemengo artistak bultzatu nahi ditugu bai, orduan, bueno, ekilibrio pixka bat egiten dugu, bueno, azkenian gaur egun daukagun bihar hasiko dan ziklo hontan, dauzkagu 5 artista, nik uste kalidadez ezin dela ezer esan, 5 dira oso oso interesgarriak, bakoitza bere mailan edo bere estiloan, eta gero, adibidez, hasten gea Clara Peyakin, pianista konpositore ospetsu batekin, gaur egun, biharko esan behar dut, pena batez, baina bueno, pena eta poza aldi berean, sarrerak agortuta ditunak, eta gero dago La Tremendita bai, oso bi artista oso potente eta gainezeko oso, ez dakit esan daiteke, baina transgresore bezala, beti, hori, bere formazio klasikoa daka adibidez Clara Peyak, eta gero nahasten ditu, hori, jazz elektronika, beti komertzialtasunetik kanpo, beti zeo zer harago nahi duna jun, eta gero La Tremendita bai, bueno, bere flamenko tradizio hori buelta bat ematen dio, eta nahasten du, hori, jazzarekin, elektronikarekin, funkarekin, eta bueno, nik uste bi artista oso potente diala. Eta gero beste hiru proposamen hauek, bai, hemengoak, bai, Nafarroko edo hemen, Gipuzkoakoak dira, eta bueno, nik uste dut horietaz ezin dela ezer, zalantzan jarri, ze oso, bueno, nik uste dut proposamen, oso potente esan daiteke, interesgarriak eta gaur egungokoak bai. Pentsatzen dut beraientzat ere, bueno, poztasunez hartuko dutela zuen deia, ezta? Eskaintzen diezuenean, edizio berri honetan, parte hartzeko, ze, bueno, ja aipatu dugu, ez dela lehenengo aldia eta ja pasa dira, sona handiko abeslari batzuk zuenetik, ez? Ez dakit Olatz Salvador, Eneritz Furiak, Maite Larburu, Izaro, Maren, pentsatzen dut musikariei ere ilusioa egingo diela parte hartzeak. Bai, noski, bai, 2019tik esan duzun bezala, artista pila etorri, pasa dira, eta gaur egun hitz egiten duzunean gure ahotsaki buruz, ja ez dago ezer esan beharrik, eta artistek, oso pozik hartzen dute gure proposamen hau. Eta, bueno, aurten, esan dut, aipatu ditut Clara Peya eta La Tremendita, baina, bueno, osea, daude horre bai, bueno, daude, esan nahi dut, ez dutela bukatu programarekin, baina Chica Sobresalto ere badago, Mirua etortzen da ere bai, Antzoki Zarrea bere lehen diskarekin, Miruenearekin, eta, bueno, beraientzako oso proiektu berezia da, ze beraien bizitako erreferentzi musikalak hartzen dituzte, eta hoi, jartzen dute hor bere gaur egungoko beraiek, sentitzen duten bezala, ez da? Eta bueno, Mirua bai, sorpresa handiak ekarriko dizkigu. Nik uste dut kontzertu hontan, ze hor ari dia jotake, <laughs> bueltak ematen, eta dute, bai, hola jendia oso, bueno, gustora ateratzea batez ere, baina beraiek bai, ba oso ez dakit, serio hartzen dute beraien proposamen hau. Eta gero, bueno, Neomak ez zer esanik, ez dago zer esanik, ze, bueno, Neomak ja bere bigarren diska aurkeztera dator, eta aurrekoan bai orain dela 2 urte eduki genuen Gure Ahotsaken, eta bueno, antzokia hankaz gora jarri zuten. <laughs> Orduan, bere energia horrekin ezin zea hor etxerita gelditu, ze azkenean, ba, bueno, ba, transmititu duten eta egiten dutena da hori, ez da? Eta beraien indar handi hori, daukaten indar hori. Esango nuke, zeharo lerrokatuta doala zuen ekimena eta neomatarren proiektua, ze gure ahotsak entzuten dugunean, ba hor oholtzan nik irudikatzen ditut emakumeak abesten eta emakumeak abesten irudikatzen baldin baditut beraien ahalduntze eta zuk aipatzen zenuen indar hori irudikatzen dut zalantzarik gabe. Bai, ni goatzen naiz orain dela 2 urte atea zianean, bueno, zian eszenatokian atea baizik eta publikotikan atea zian, da jendea gelditu zan como, guau, zer da hau? <laughs> Ze, bueno, ba, ez zekiten zer zan, baina, bueno, osea, kriston indarra dakate eszenatokian, emakume hauek bai. Aurtengo zikloa gainera diseinu berri batekin dator, ez, sortu diozu beste identitate visual berri bat, irudi aldetik aldaketa da, baino nortasunari ere eragiten dio honek? Bueno, guk nahi genion indar gehiago eman zikloari eta nahi dugu bai bere irudia edukitzea, ez da? Eta ja, bueno, hemendikan aurrea, ba, ez da igual, ziklo honta bakarrik mugatzen, baizik eta seilo moduko bat sortzea, ez da? Eta, bueno, bere tokia ematea emakumeen sormenari eta plaza eta bozgorailu bezala izateko, ba, bueno, ba, iruditzen zaigun ja bere nortasuna eduki behar zuela, eta bai, sortu dugu, bueno, donut moduko bat diseinatzaileak esaten duen bezala, donut moduko <laughs> zera bat bezala, eta barruan aho bat hor indarra dakan aho hori, ez da, <laughs> asko esan behar duen, musikari horri, ba, pixkat, ideia horrekin, ez da. Aipat- Ba, bueno, a ber, bai, esan, barkatu. <laughs> Ez, bai. Aipatu dut nik, larunbatean hori alfonbra gorrian bat jali galdetzen ziotela ea, soilik emakume abeslari edo emakume taldez osatutako jaialdi bat posible ote den, eta berak erantzun zuela, ba, zalantzarik gabe baietz, zalantzarik gabe egin daiteke, ez da, ezer? Bai, por supuesto, osea, gaur egun nik uste dut ja emakumeen rola, ba, gehiagora dijoala, ez da bakarrikan, ba, hori abeslari bat, baizik eta ikusi ditugu hor bateria jotzen, gitarra eta bar, eta nik uste dut, a ber, bide hau hendikan egin behar da, eta normalizatu arte, ba, bai, nik uste dut horrelako ekimenak egin behar diala. Baino ikustezu, osea, 5 egun eta igual ahalko genuke, ba, ez dakit hilabete guztia, <laughs> gure ahotsaken zikloa luzatu, ez da, ze, proposamen asko daude, eta gehiago egongo dira horrelako ekimenak egiten baldin baditugu eta bisibilitatea ematen baldin badigu. Aipatu duzu, hasi zela, ba, egun bateko, egitarauarekin, orain 5 egunetara goaz, nola irudikatzen dituzu hurrengo edizioak? Ba, nik uste dut, ildo honetikan jarraituko dugula 5 egun, eta gero, ba, gure asmoa ere bai da, lehen esan dudan bezala, luzatzea urtean zehar. Ez bakarrikan aste honetan, ze badirudi, ba, izan behar duela emakumearen, nazioarteko emakumearen egunaren zean, baino nik uste dut urtean zehar bai horrelako ekimenak suelto edo ez, egin beharko liratekeela. Bueno, ba, jarraituko dugu lanian hori bai. Horixe aipatzen digute hona etortzen direnean bai musikariak eta baita aktore, bakarrizketak egiten dituzten, umoregileek orain martxoan, ba, agenda lepo edukitzen dutela, baina gero, ba, ez baldin bada martxoaren 8aren bueltan edo azaroaren 25aren bueltan askok, ba, ez dutela deik jasotzen eta bueno, aldarrikapen hori ere egin behar dugu, ez? Eta zuek ere egiten duzue, Esther. Bai, nire gure asmoa, osea, ni Behintzat nik beti hori eduki dut buruan, eta nik uste dut hortan gabiltzala denak, ez da? Ez bakarrikan aste hau edo hilabete hau, ze bestela zertako, ez da? Gero zer gertatzen da urtean zehar, ahaztu egiten ditugula? Ni pertsonalki behintzat ez dut uste hori izan da. Osea, hori izan beharko lukenik. Orduan, ba, bai, gure asmoa irudi honekin ere bai da urtean zehar kontzertu emakume edo emakume osaturiko taldeei, protagonismo edo bisibilitate hori ematea urte guztian zehar, bai. Egiten ditugu bai, baina igual ez da, osea, Donostia Kulturak eta beste hainbat erakundek bai egiten dituzte, baina bueno, nik uste dut bai jarri behar dala, ez da, eta esan behar dala. Jendia jakiteko eta ja, ba, esaten duzun bezala, ba, igual normalizatzeko, ez da, ez esateko, ah, ba, begira orain aste honetan ez, hau izan behar du urte guztian zehar, eta hola egin beharko genuke guztiak, eta normalizatu arte. Aipatu dugu ez genizula minutu gehiegi lapurtu nahi, ze hementxe ari zarete prestaketa lanetan jotasu, baina bueno, amaitze aldera galdetu nahi nizuke, Ester, ideia bakarrean laburbildu beharko bazenu, gure ahotsak zer den, ze esango zenuke? Ba, gure ahotsak emakume musikarien plaza eta bozgorailu ziklo bat dala. Azken finean hori da gure helburua edo gure asmoa. Ba, joan dadila ondo aurtengo edizioa, aurreko edizioak joan diren bezalaxe, gozatu dezala ikusleak, aukerak baditu, aipatu dugun bezala, bai Victoria Eugenian eta baita Antzoki Zaharrean, eta joan daitezela gure entzuleak noski gonbidatuko ditugu eta gozatu dezatela gure ahotsak ekimenaz. Ester, eskerrik asko gurekin kafetxo virtual hau hartzeagatik, agian hurrengoa aurrez aurre hartuko dugu. Oso ondo, hori da. Bai, mila esker zuei, mila esker. Agur. Egun ona izan. Aio. Esto es por la libertad de expresión. Por todos aquellos y aquellas rappers que están escribiendo su rabia en una canción. Eta nola aipatu dugun neomaktarrek oso ondo irudikatzen dutela gure ahotsak ekimena, ba beraien azken diskoko inork ez du berdina egiten negar abestiarekin egingo ditugu hurrengo minutuak. Behingoz baretu dira garai bateko ekaitzak, harrapatu gaitu gelditzeko oholtzak. Ihesi goaz barrenera, urtzeko gorderik dauden beldurren izotzak. Minen norenak, norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itsutu gaitu zure gorrotoaren keak. Inork ez du berdin egiten negar. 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 Behingoz argitu dira neguko gau ilunak, aukeratu gaitu oholtzaren leunak. Ihesi goaz barrenera, hausteko gelditzen gaituzten horma astunak. Minak norenak, norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itsutu gaitu zure gorrotoaren keak. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4a ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan EMA abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Hola, ladrón de. Eneko, June galdera bat daukat zuentzat. Ea, Bota. Bota. Zer egin zenuten asteazkeneko arratsaldeko 7tatik osteguneko arratsaldeko 7tara? Gauza asko. Pentsatzen dut, gauza asko horien artean egongo zela lo egitea, Afaltzea baita, afaltzea, gozaltzea, Lana. ona etortzea, ona, lana, Ona ikasi, etortzea. bazkaltzea. Unibertsitatera joan zinen? Ez, ordu tarte hortan ez. Lana, Lana, Tolosan ibili nintzen lana. grabazio batzutan. Grabatu. Lo. Bale, oso ondo. Kirola egin zenuten? Ez. Asteazkenetik ez, asteazken goizean. Ba, lasai, ze gu hiruok batuta egin beharko genuken kirola egin zuen Estefania Unzu, Berdelis bezala ezagunak, Nafarroko influencer, youtuber eta korrikalariak. Bai. 24 orduz korrika egon zelako Decathlon kateko denda bateko erakusleihoan. Psicólogo también psiquiatra, pero ¿de qué te sirve si siempre mientes más que hablas? Te harán un Zu pasaba zinean, ez dut uste hemen zaudetelako, baino jo, egun horretan, asteazkeneko arratsaldeko 7tan joan bazina Madrideko Orense kaleko Decathlon dendara, Estefania korrika ikusiko zenuen, eta joan bazine, ba, ez dakit, gaueko ordu 2tan, hantxe zegoen, eta osteguneko arratsaldeko 5etan, hantxe zegoen. 24 orduz korrika egin zituen, ba, zinta batean. 250 kilometrotik gora, uste dut egin dituela azkenean, eta 24 ordu korrika. Nere galdera da. Bota. 24 ordu horietan jan zuen, korrika ze erritmotan, baita. Ez zen poliki, Ah, ez zen poliki. aritu, eh? Eta esango nuke gelditzeko aukera zeukala komunera joateko. Hori da. Eta jan, bertan, suposatzen dut zeo zer jango zuela. Hori da, Korrika berak jatea zaila izango da, eh? Bai, ba, Bueno, berak ohituta dago, ez? kontatu du. Maratoiak egiten ditu, gelak, barrak jaten dituzte korrika ari direnean, suposatzen dut. Horrelako gauzetaz ariko zela. Berak kontatu du, atsedenaldi batzuk bazituela komunera joateko, lo egiteko ez, komunera joateko bai, eta kontatu du erronka honetatik zailena egin zaiona izan dela komuna goiko solairuan zegoela, eta orduan zintatik jaisterakoan eskailerak igo behar zituela, eta hori ba, zaila egiten zitzaiola, pentsatzen dut, ba, ja, Nekeagatik edo, nekea hankak beste ritmo batera ohituta eta beste ba, zintara ohituta eta eskailerak igotzea ba oso zaila egiten zitzaiola. Galdera da, zergatik egin du hau? Badakizu erantzuten? Ez. Marketinga. Hori da. Publizitateagatik. Dena Decathloneko kanpaina bat zen. Ba, uste dut zapatilla berri batzuk, Bai, ba, zapata sortu berriak. dituztela eta horiei ba, ikusgarritasuna emateko, ba, eskaini ziotela Estefaniari korrika egitea. Zergatik bera? Bueno, ba, korrikalaria izateaz gain, ze parte hartzen du, maratoi, askotan Bai. parte hartu du, baita distantzia luzekotan, ba, bueno, badauzkalako jarraitzaile ugari eta horrek ematen diolako ikusgarritasun hau. Baina egin du, bideoz grabatu dute, ekintza txalotu da, saldu dute, baina nik ekarri nahi nizuen berak bere Instagram kontuan atzo edo herenegun esan zuen esaldi bat. Ja. Zer esan zuen? Hau ez da osasuntsua. Noski ez dela osasuntsua. Inork ez zuen espero. Inork ez zuen espero, baina uste dut mezu garrantzitsu badela, ze ba, ez dakit sare sozialengatik den, ez dakit, individualtasunerako dugun joera geroz eta handiagoarengatik den, baina uste dut azken aldian erronkak asko saritzen direla, eta erronka bizi garela, eta txalotzen direla, ba, gorputza mugara eramatea, burua mugara, eramatea, Zu egoera oso, ez dakit, tentsio handiko egoeratan jartzea, eta uste dut ari garela pixka bat mugara eramaten hori, eta uste dut mezu garrantzitsua dela, ba, jaso dituen txalo guztien artean, ba, bera ateratzea eta bueno, guk oihartzuna ematea bere mezuari esanez, hau ez dela, hau basakeria bat dela, eta ez duela, berak aipatu du, ez duela inorren erreferente izan nahi, zentzu honetan behintzat. Kirola sustatu nahi du bai, baina horrelako ekintza basatietan, esan dudan bezala, berak ez duela adibide izan nahi, eta ez duela jendeak orain hau egiterik nahi, eta are gutxiago ez baldin badago talde mediku bat atzean, edo dena monitorizatzen duen norbait. Eta uste dut, mezu hori oso garrantzitsua dela. Bai, mezua garrantzitsua eskenik egia da pertsona honekin dauzkadala nere kontraesan handiak, iruditzen zaidalako azkeneko urteetan, ba hori kirolarekiko eta kirola osasuntsu egitearen inguruan egin dituela, behin baino gehiagotan, bueno, ba, bota dituela horrelako mezuak, baina, bueno, iruditzen zait ez dela ahaztu behar pertsona hau ere zergatik den virala, ez? Eta zergatik den influencerra, eta da bere umeak erakusteagatik. Zalantzarik gabe. Ditu, bueno, ez dakienarentzat 8 ume, esango nuke Nafarroan bizi direla, 8 ume, eta hasieratik bizitu da ume horiek erakusteaz sareetan, badaude eta influencer asko, ba, beraien umeetaz hitz egiten dutenak beste modu batzuetan, eta umeak ez dituztenak ez da momentu batean erakusten, ba, badaude batzuek esketxak egiten dituzte haien umeekin gertatutako gauzekin eta bar. Pertsona hau izan zen lehenengotakoa esango nuke, bai YouTube bidez eta bai sareen bidez, zabaldu zuena beraien umeen aurpegiak, bueno, toki guztietatik. Orain ezabatu egin ditu bere bideo gehienak. YouTubekoak sareetan, beraien umeak ikusten jarraitzen dugu, eta oraintxe Instagramen, nabil gora eta behera, egia da azken aldian bueno, garrantzia gehiago ematen diola, ez, bere kirol eta lorpenei, eta umeak, ba, gutxiago erakusten ari dela, baina gaur egun 1,5 milioi inguruan dabil gehiago, jarraitzaileetan, eta horiek denak, lortu ditu, batez ere jendeak ume horiek ikusi nahi dituelako, eta pixka bat, bueno, ba, kritikagarria iruditzen zait hau. Zalantzarik gabe, eta uste dut hurrengo egunetan ere, hitz egin dezakegula gai interesgarria dela, ba, bueno, azken hilabeteetan hainbat herrialdek 16 urtetik beherakoei ezarri diela edo ezarri nahi diela, ba, sare sozialetarako muga bat, ez, edo debekua behintzat, eta egin nahi dela horrekin pedagogia eta egin nahi dela horrekin, ba, joera osasuntsuago eta bizitza eta infantzia osasuntsuagoen aldeko apustu bat, baina hor, ba, airean gelditu dela eta hau aditu askok aipatu dute, xarentina dela, ba, gurasoek beraien, seme-alaben argazkiak eta bideoak eta dena kontatzen dutenean sareetan, noski ume horren, baiezkorik gabe, ze 3 urteko ume batek ezin dizu bere adostasuna, erakutsi, eta ezin dizu esan, bai ama noski ados nago zuk zure Instagram kontuan kontatu mundu guztiari ez dakit, gaixotasun hau dudala edo zorriak ditudala buruan, edo gaur, nola igerilekuan ibili naizen eta nere argazki bat hemen bikinian, ez da? Ba, uste dut hor, badagoela sekulako mamu bat, eta gustatuko litzaidake behintzat, ez dakit adituren batekin, abokaturen batekin, guraso elkarteren batekin, edo norekin, baino ea lortzen dugun, ba, horretaz hitz egitea, ez? Xarentin, deritzon honetaz, ze uste dut asko dela, ez jakintasunetik, eratorria. Hau da, nik ez dut uste, bueno, etxe asko daude, eta etxe guztitan txakurrak hankutsik ez, baino, egon daitezke maliziarekin egiten duten gurasoak, esan bezala haurtzaro guztiak, ez dira politiak, ez dira ederrak, eta egon daiteke hori, baina uste dut askotan, etxe eta askotan, ez jakintasunetik datorrela, eta guraso edo aitona mona edo izeba osaba batek, ba, ume txikien argazkiak elkarbanatzen dituenean, asko dela ez direlako kontziente benetan, ba, ze implikazio eduki ditzaken, ze horrek, ez, elkarbanatze horrek, ez dakit horretan ados zaudeten nerekin, eh? Bai, ni ados nago, eta baita nei iruditzen zait zaila dela baita gaur egun, karo, sare sozialak dira nahiko gauza berriak, ez dute hainbeste urtek, eta karo, hauen sorrerak, ba, agian lege batzuk berritzea edo eskatu beharko luke. Ta orain arte ez baldin badute berritu, ba, orduan zailagoa da. Ba, nolabait, ba, bai, Bai, babes hori egotea edo Bai, hori da. Nolabaiteko adostasun bat egotea, haur baten argazkiak publikatu daitezken bai ala ez jakiteko. Gainera esango nuke, bueno, badaudela batzuk, ez, nahiz eta kontziente izan berdin zaiena, eta osea, ez naiz gogoratzen zehazki zein zen, uste dut badakitela, baina bazen influencer horietako bat, ba, bere umeak beti erakutsi dituena, eta esaten zuena, ez, eske niretzat, onuragarria da, ze umea galtzen baldin badet, jendeak badaki nere umea dela. Ja, bueno, eske zure umea dela dakite. Orduan, Hori da. osea, Eta badakite dakite zure non zauden. umearen izena, non zauden, horren inguruko informazio pila bat ume hori engainatu eta eramateko, beraz. Bai, hau lantzeko Bai. gaia da. Ba, ea lortzen dugun adituren bat, eta datozen egunetan heltzen diogun gaiari, ba, sakontasun gehiagorekin, baino eguerdiko 11ak dira, eta joan behar dugu azken ordua ezagutzera, prest dago gure lankide Itxaso Leon, Kareaga. Egun on, Itxaso. Egun on Goiuri eta egun on entzuleok, Tubos Reunidoseko langileek elkarretaratzea egin dute goizean goizetik Barakaldoko beken inguruan konpainiak proposatutako enplegu erregulazioko espedientearen ondoren zer egoeratan dagoen erakusteko. Izan ere, astelehen honetan bertan, makina erremintaren nazioarteko biurtekoa inauguratu dute espazio horretan. Tubos Reunidoseko langileak Amurrio eta Trapagarango 301 langileri eragiten dien enplegu erregulazioko espedientea gaitzesteko egiten ari diren mobilizazioen barruan kokatzen da gaurko protesta hau. Elkarretaratzea goizeko 9:00 aldera hasi da esan bezala, batzordearen datuen arabera 300 langile inguru, batez ere Amurrioko lantegikoak bekeko sarrerako zabalgunean bildu dira eta pankarta bat zabaldu dute Tubos Reunidos borrokan kaleratzerik ez esaldiarekin. Andrés García Amurrioko Tubos Reunidoseko batzordeko presidenteak Europa Pressi egindako adierazpenetan esan duenez, euren gatazka ikustarazteko ez dago industriaren hitzordu hau baino leku hoberik. Eta gainera mobilizazioekin jarraituko dute astearte honetan ere, goizeko 11:30etatik eguerdiko 12:30etara Laudioko herriko plazan Ainize Gastaka alkatearekin izango duten bilera dela eta. Hurrengo egunean aurreikuspenen arabera beste bilera bat egingo da enpresarekin kontsultaldiaren barruan enplegu erregulazioko espedientea negoziatzeko. Hori batetik eta bestetik jakin dugu ere Osakidetza herritarrei SMS mezu ofiziala bidaltzen hasiko dela asteazken honetan, martxoaren 4an, informazio komunikazioak mezularitza zerbitzu horren bidez jasotzeko baimena biltzen hastera begira. Ekimenaren helburua da herritarrei osasun intereseko abisuak, gogorarazte abisuak, kanpainak edo gomendioak helarazteko bide erraz, hurbil eta irisgarria eskaintzea, eta Osakidetzatik jakinarazi dutenez horrelako mezuak jaso nahi dituzten pertsonek bi modutan eta oso erraz eman ahal izango dute baimena. Osakidetzaren webgunean eskura dagoen formularioaren bidez eta 945 00 65 00 zenbakira deituz. Gainera, tramitea errazte aldera, inprimakirako zuzeneko esteka emango duen mezu ofiziala bidaliko du Osakidetzak, mezua guztiz segurua izango da, eta asteazkenetik aurrera jaso ahal izango da antzeko itxura duten eta datu pertsonalak eskatzen dituzten edo ofizialak ez diren estekak dituzten beste mezu batzuk jasotzen badira, mezu horiekin elkar eraginik ez izatea gomendatu dute. WhatsApp bidez bidalitako mezuak informatiboak baino ez dira izango eta osasun gai orokorrei edo interes publikoko abisuei buruzkoak izango dira. Ez da inola ere sartuko datu pertsonalik edo klinikorik. Jarduketa hori abian daia da eta lehen mailako arretako 2026ko kudeaketa eta helburu planaren parte da. Hauek kontatzeko genituenak. Bestalde gaur goizetik arazoak izan dira A1 errepidean, Olazti aldean errepidea itxita egon da noranzko bietan. Ba, inguru horretan autopilaketak amaitu direla esan dezakegu duela ordu erdi inguru, lasaitasuna nagusi beraz, eta besterik ez, oraingoz 12:00 itzuliko gara informazio berriarekin. Eskerrik asko Itxaso, adi adi entzungo dugu 12etako azken ordua, guk orain aurrera egin behar dugu, gai gehiago ditugulako eskuartean. Gaztetatik futbolean, dantzan, patinajean edota beste hainbat kirol jardueretan izen emateko ohitura dugu. Eskolatik kanpo talde batean edo bakarkakoan entrenamenduetara joaten hasten gara, pixkanaka partidu edota erakustaldiak izaten ditugu, baina oso gutxitan konturatzen gara aniztasun funtzionala dutenei ez diegula tokia egiten toki hauetan. Ez zaitez joan, egon zaitez geldi. Jarduera fisiko inklusiboa, kirol egokitua eta aisialdi hezigarria sustatzeko eta garatzeko asmoz sortu zen Mindara elkartea 2011garren urtean. 2012an hasi zen lanean jarduera fisiko inklusiboaren, kirol egokituaren, osasunaren eta aisialdi hezitzailearen arloetan. Pasa den otsailaren amaieran, 15garren urteurrena ospatu zutela ikusi dugu haien sareetan. Nahi nuke amildu. Oarsoaldeko hainbat gazteri laguntza emateko sortutako proiektua beraz nerabezaroan dago gaur egun eta barrutik ezagutu nahi dugunez, gaur gurean izango dira Erika Martinez Zubieta, Mindarako zuzendaria, eta Arrate Aleman, kirol arloko koordinatzailea. Egun on eta ongi etorri bikote. Kaixo, egun on. Kaixo, egun on. Bueno, lehenik eta behin, galderatxo bat egingo dizuegu egiten, bueno, bigarren kafeko galderak edo deitu diegunak, eta horiek Goiurik egingo dizkizue eta gero sartuko gara elkarrizketan. Bai, guk bi galdera egiten dizkiegu gonbidatuei eta beraiek aukeratzen dute bietako zein erantzun, baina nola gaur bi zaudeten, nik bi galderak egingo ditut eta zuek erabaki zeinek erantzuten duen ze galdera. Vale. Lehenengo galdera hau da, luzeagoa da, baina a ber, ondo azaltzen naizen. Imaginatu etortzen dela zinema zuzendari bat. Eta esaten dio zuetako norbaiti, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzeagoa, baina bueno, etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori galderetako bat. Eta bigarren galdera askoz laburragoa, baina agian zailagoa, ea nola gustatuko litzaizukeen izatea zuen funerala, zuen hileta. Beraz, esan bezala, nik biak galdetu ditut eta orain, borrokatu zuen artean jakiteko zeinek erantzungo duen zein. Bale, bale, nik lehenengoari erantzungo diot. Nere bizitzako zein etapa, ez, hautatuko nuke pelikula hori egiteko. Eta jake Mindararen inguruan, hemen gauden, hitz egiteko, pues Mindararen, osea, nere alderdi profesionala, Mindararen, lanean hasi nintzenetikan aukeratuko nuke. Ze niretzako, 15, osea, Mindarak daramatzan 15 urte hauetan, Mindara hazi egin da, baina ni eta nere lankideak ere hazi egin gara berarekin, ez? Oso gazte hasi ginen hemen, lanean, 21, 22 urtekin, eta, bueno, pues hazkundea egin dugu elkartearekin batera, ez? Eta niretzako hori, pues, oso prozesu polita izan da, nola ni eta nere lankideak hasi geran, gure, Mindarako erabiltzaile eta familiekin batera. Orduan horixe aukeratuko nuke nik. Pila bat gustatu zait egia esan erantzuna. Bigarren galderaren, erantzuna badaukagu. Bai, berriro errepikatu galdera sakonki hola entzuteko. Bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Bai. Gauza hauetan pentsatzea ere. Bai, hau. Hola, bote pronton, familia elkartzeko momentu bat, eta ez triste bizitzeko momentu bat, ez? Nahiz eta, oroitzapen honekin gelditzea, eta momentu alai bat izatea. Bazkari on batekin, sagardo on batekin, eta gero festa batekin bukatzea, musikarekin. Zoragarri, bi galdera ofizialak erantzunda eta gaindituta, orain ja galdera serioagoak edo egingo ditugu. Bai, bueno, aipatu duzu, ez, 15 urte dira, Mindarak betetzen dituenak, baina, bai hasiera horietara joan nahiko nukeela, nola sortzen den elkarte hau, nola, zuek 21, 22 dituzuen horretan, nola izan ziren lehen pausuak? Bueno, elkartea Mikel Izagirre gure ohorezko lehendakariaren eskutikan sortu zen. 2011an, Mikel eta, bueno, Miren Martiarena eta beste pertsona batzuk elkartu eta Mindara sortu zuten Donostin, ba, behar bateri erantzuteko asmoz, ez? Azkenean, ba, aniztasun funtzionala zuten haur eta gazteek, ondo esan duzuten bezala, kirol arloan eta batez ere extraeskolarretan, ba, beharra zeukaten, eta horreri erantzuteko hasi zen Mindara martxan. Eta, bueno, pues gu ere praktiketatik, laguntasunetik, ez, hasi ginen hemen Mindaran lanean, eta, bueno, pues gaur egun jarraitzen dugu hemen ere, hasi gera gu ere, ba, bueno, ez, begirale izatetik, koordinatzaile, zuzendari, bueno, rol guztietatik pasa gera Mindaran, eta horixe esango nuke. Ei. Aipatu dugu, ez, aniztasun funtzionala duten haur eta gazteei, ba, bidea emateko sortu duela Mindara, nola egiten da lan hau pixkanaka, suposatzen dut talde ezberdinekin harremanetan edo nola izaten da? Bai, lehenengo, bueno, familiak kontaktatzen gaitu, orduan lehenengo hasten gera familiarekin harrera bat eginez, pixka bat, ba, beraien egoera ezagutuz, zelako prozesuan dauden, ze dolu prozesuan dauden, eta gero, ba, Mindaratikan zer eskaini ahal diegun, eta hortik ja bideratzen ditugu, ba, ditugun programa ekintza ezberdinetara. Bai, gizarte arloko ekintzetara edo kirol arloko ekintzetara. Beraien azkenean, beraien ez gara fijatzen erabiltzearen adinean edo ze desgaitasun mota duen, baizik eta, ba, zeintzuk diran bere afizioa, beraien gustuak, eta horrela bideratzen ditugu. Horixe galdetu nahi nizuen, ez? Badituzue bi adar horiek, osea, gizarte aldetik gehiago, besteak kirol aldetik gehiago, gizarte alde horretan, zertan laguntzen diezue haur eta gazte hauei? Bueno, hor, hiru programa daude, alde batetikan aisialdi musika, azkenean musikaren bidez denok, ba, azaleratzen dugu, ez? Gure emozioak, gure sentimenduak, alai baldin bagaude musika alaia jartzen dugu, triste baldin bagaude, ba, musika tristea jartzen dugu, negar egiteko gustora, eta bueno, alde horretatikan, ba, hori musika, aisialdi musika daukagu, gero mindi proiektua ere, hor, teknologia berriekin, o teknologia berrien bidez, ba, hainbat programa ikutzen dituzte, beraien interesen baitan. Hasiera batean, Mikelen ideia mindi programarekin, ba, osea, laneratze mundura, hurbiltzea zen, baina, bueno, ikusi da hor, oztopo handi bat, dagoela, ze, bueno, gaur egun aniztasun funtzionala duten pertsonek, ba, ez, nolabait, ba, mundua nahiko itxita daukate edo horrela esateagatik, ez? Orduan, ba, zentratu gera gehiago eta buelta bat eman genion programari, ba, esanez, bueno, ba, ze interes dituzten, gure gazteek, pues, batzuk podcastak, komikiak, liburuak, pues, ze herramienta mota erabili ditzakete teknologia berriekin, ba, hori garatzeko, ez? Eta azkenik, loratzen, kuadrilla bat da, hezitzaile ezberdinen, bidez, kudeatzen dena, eta horre helburu nagusiena da, ba, beraien artean, elkartzea, kuadrilla sortzea eta autonomia lantzea ere, ez? Azkenean, oso garrantzitsua da, ze, bueno, loratzen programako lehen urratsetan konturatu ginen batzuk ez zirela ez da gai, kafetegi batean Coca-Cola bat eskatzeko, ez? Eta, bueno, pues hor bazegoen, lanketa bat, bai gazteekin eta bai familiekin, ze hor binkuloak ere eta beldurrak, anitzak dira, ez? Orduan, bueno, gutxinaka, bagoaz martxan eta, bueno, pues, badaude hasieran hasi ziren gazte batzuk, ja, ba, Mindaratik kanpo gelditzen direnak, parrandak, kontzertuak, futbol partidoak, eta, bueno, pues, beraien bizitza egiten dute ja Mindaratik kanpo, ez? Orduan, bueno, pues hori dugu erreferente ere programa horretan. Hori ere galdetu nahi nizuen, zuek lanketa haur eta gazteekin egiteaz gain gurasoak ere hor daudelako, eta normalean, kasu hauetan beldur handiak izaten direlako, ez? Bai inguruarekiko eta bai, hori haurra gaztea, bakarrik edo uztearen inguruan, nola izaten dira tratu hauek? Bai, hasieran, bueno, Arratek komentatu bezala, ez? Guk familia batzuk hartzen ditugu dolu prozesuaren hasieran daudenean, ez? Eta, bueno, esku hartze prozesua, osotasunekoa izan daiteke edo gutxi bat, ez? Hori irizpide horrek familiak markatzen du, beraien erritmora, egokitu behar gera, eta batzuekin, esku hartzea izan daiteke, handia eta besteekin, txikiagoa, bai. Eta Arrate kirolari dagokion momentuan, ikusi dugu, ez, herriko, bueno, Oreretan garra naiz ni eta Oreretan behintzat ikusi ditugu, talde ezberdinetan, kideak parte hartzeko aukera berriak sortzen doazela. Lanketa horiek benetan garrantzitsuak dira, ez da? Bai, eta beharrezkoak. Eta hemen Mindaran azkenan Egokide proiektuarekin eskaintzen diegu kirol arloko programa ezberdinak. Adibidez, badugu igeriketako hainbat, taldetxo ditugu. Kirol hastapena, psikomotrizatea, bueno, psikomotrizatea izango zen txikitxoentzat, eta ja gaitasun hori lortu dutenean, hori, koordinazioa, oreka, baia pasatzen dire kirol hastapenera. Gero badugu, pala taldetxo batzuk, jokatzen dutela orain Gipuzkoako txapelketan, a tope daude, Master Cupean ere, Bizkaiko Irekian ere parte hartu dute batzuk. Gero badugu, kima dela, bueno, badugu gaur egun erabiltzaile bat, eta entrenamendu espezifikoa lantzen ditugu berarekin, berak atletismoa egin nahi du, handbikean, orduan, bueno, hortan dabil entrenamenduetan, eta ez zait ahaztu. Futbola, ez? Hori, futboleko taldetxo bat ere dugu. Eta, bueno, aukerak dira, azkenean erabiltzaile bakoitzaren gaitasun, gusto eta beharren arabera, badute aukera anitza kirola praktikatzeko. Bai, eta Esan, esan. Bai, hori esaten zenuen bezala, ez? Hemen herri edo inguruan dauden kirol elkarte ezberdinetara ere hurbiltzen saiatzen gera, ez? Orain dela urte batzuk, Ereintzatik eskubaloitiken ere guregana gerturatu ziren, talde egokitu bat egin nahi zutelako, eta, bueno, pues beraiekin egin genituen bilera ezberdinak, eta gaur egun polita da ikustea, talde potolo bat sortu dela, ez? Eskubaloi egokituko arloan, txapelketak egite dituzte ere, orduan, nahiz eta guk Mindaran zenbait, kirol artatzen ditugun, kanpora begira ere, horrelako kirol elkarteak ere saiatzen gera bultzatzen, laguntzen, eta bueno, pues ahal duguna ere, jartzen, ez? Eta, 2011 horretan sortu zenean taldea, bueno, aipatu dugu, ez? Pertsona baten ideietik sortutako talde bat izan da, gaur egun, asko handitu da 15 urte hauetan, zenbat handitu da, zenbat erabiltzaile daude gaur egun? Ba, dexente. Asko, asko. Hasi giñenetikan, Bai, igual, bueno, gu lanean hasi ginenean 6-7 erabiltzaile egongo ziren, eta gaur egun, pues, urtero ia 100 erabiltzaile artatzera iristen gera, ez? Orduan, bueno, bada hor aldea, ez? Eta horretan lan egiteko ere sare zabala izango duzue suposatzen dut, ezta? Bai, azkenean kudeaketa lanetan, 5 pertsona gaude, 2 dinamizatzaile, 2 koordinatzaile eta ni zuzendari, eta gero begiraleak, zuzeneko arreta egiten dutenak erabiltzaileekin, hor ere 15, pertsona inguru egoten dira lanean, orduan, bai, geroz eta handiago sortzen ari da elkartea, eta baliabide gehiago behar dira ere hau mantentzeko, eta bai, hortan kriston lana dago. Handitze horretan, bueno, aipatzen joan garenarekin suposatzen dut, ez, eta nahiko nabarmen gelditzen da, inguruan, aurrerapen asko egiten hasi direla, baina hutsuneak ere izango dira oraindik, ez da gaur egun. Bai, eta batez ere guregana etortzen direnean familiak ezezko asko jaso dituzte. Orduan motxila oso betea edukitzen dute, ez? Kiroldegian nere haurra apuntatzea ez esan diate, bueno, orduan ez da erresa izaten. Oraindikan badaude oztopo desente gainditu beharrekoak. Bai, horretarako ere esan nahiko nuke hori 15 urte hurrenaren barruan, podcast bat sortu dugula, eta hor familiek ere, bueno, ba, familiei bozgorailu hori ematen diegu ere, erabiltzaileak ere izango dute. Momentuz lehenengo kapituloa publikatu egin dugu, baina hilabetero publikatuko dira kapitulo ezberdinak, eta hor, leku bat mila istorio izena du podcasta, eta hor, tituloak ondo esaten duen moduan, ez, mila istorio ezagutu ahal izango dituzue, eta horietako askok, Arratek esandakoa, ez? Ezezko horren atzean zer dagon eta ze emozio azaleratzen diren. Eta podcast hori entzuteko nora joan beharko du entzuleak? YouTube edo iVoox. Bi plataforma horietan daude publikatutak, hor Mindara elkartea bilatu ez gero, azalduko zaizkie, publikatzen joten geran kapitulu ezberdinak. Adi egongo gara kapitulu horiei, historiak pixkanaka ezagutzen joateko, mila esker bikote hau guztia azaltzeagatik eta egiten duzuen lanagatik. Mila esker. Zuei, aio. Aio. Agur. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia sare sozialetan. Larunbatean ospatu zituen Espainiako Zinema Akademiak Bartzelonan 40. Goya sariak. Euskal filmen presentzia handiarekin adi-adi jarraitu genuen ea zer gertatzen zen eta ea gure aktore kuttunek sariak irabazten zituzten ala ez. Entzuten ari garen hau Aitormenaren bertsio bat da, Los Domingos pelikulan agertzen dena. Eta hau jarri dugu hasteko tarte honi puri-purian tarteari hasiera emateko, izan ere Los Domingos izan zen Goya sarietako irabazle handiena. Alauda Ruiz de Azua zinemagile barakaldarrak zuzendu eta idatzitako pelikula honek izendapen asko zituen. Guk gurean ere aipatu genuen gustatu zitzaigula pelikula, nahiz eta badakigun, lankideen artean zalantzak zeuden ea eliza zuritzen zuen ala ez, baina tira, guri gustatu zitzaigula aipatu genuen eta jakin min handia genuen jakiteko ea zer gertatuko zen larunbatean. Eta zer gertatu zen? Irabazi zuela film onenaren Goya saria. Irabazi zuela zuzendari onenaren saria eta baita gidoi onena ere. Hala hau da Ruiz de Azuarenak, biak emakumezko aktore protagonista onenaren saria jaso zuela Patricia López Arnaizek eta antzeztaldeko emakumezko aktore onenarena Nagore Aranburuk. Eta antza denez, ikusi dudanagatik sareetan, Patricia López Arnaizek eman zituen esker mezuetan esandako gauza batek hautsak harrotu ditu. Hasteko, ikusi duzue pelikula? Ez. Nik ez, oraindik ez. Ikusteko daukat. Xabi, zuk, oi, txen. Ikusi duzu Los Domingos? Ez. Eta Imanol, zuk ikusi duzu Los Domingos? Kaixo, kaixo, egun on. Ez. Bale, oso Nola ondo. ez ez? Ni ari nintzen hemen kontatzen gustatu zitzaigula eta orain Gustatu zitzaizun. Bai, baina pentsatzen nuen Iñigok eta Imanolek ere ikusita zutela. Iñigok Ez dakit ziurrenik. Iñigok uste dut ikusita duela. Zuk ez duzu ikusi, Imanol? Ez. Oraindik ez. Egia da, zinemaldian ikusteko gogoa auki nula, baina azkenen beste pelikula batzuei lehentasuna eman nien, eta azkenen ez. Bueno, orduan sinopsi txiki bat egingo dizuet. Bota. Edo badakizue zertaz doan. Osea, jakin nik badakit Gutxi zertaz gora doan, behera. baina Nik bota. zerbait bai, baino ez zehazki. Bueno, Los Domingos filmak Ainararen historia kontatzen du. Bera ikasle bada, 17 urteko ikasle bada, justu bere bizitzako une horretan dago, zeinetan erabaki behar duzun unibertsitatera joan, ez joan, joaten bazara zer ikasi, bueno, prozesu horretan dago eta halako batean gazteak adieraziko du jainkoarengandik gero eta hurbilago sentitzen dela eta monja izan nahi duela, eta ez edozein monja klase, hau bai da, klausurako monja izan nahi duela. Albiste horrek familia eta familiako harremanak hankaz gora jarriko ditu, ze, bueno, erantzun desberdinak lortuko ditu Ainarak. Nik uste dut jada kontatu dezakegula, batetik, aitak ez zuela erresistentzia gehiegi erakusten, alabak hori nahi baldin badu, bera hor dago, ez? Aitak, ez du bultzatzen alaba horretara, baino, ez dizkio oztopoak jarriko, eta aldiz Patricia López Arnaizek, antzezten duen, paperean Maite daukagu, eta Maite bai ez duela bere iloba Ainara, klausurako moja izaterik nahi, eta hasten da mugitzen lagunekin hizketan, batekin eta bestearekin, baita monjekin ere, bera ez dagoelako ados, edo kezkatuta dagoelako behintzat Ainarak, erakutsi duen jarrera eta asmo horrekin, ez? Eta zer gertatu da? Pelikula nahita Alaudak egin duela nahiko, ez dakit nola deitu, neutro edo inpartzial, edo bi aldeak kontatzen ditu behintzat. Hau da, Ainararen aldeko jarrera erabakiaren aldeko jarrera agertzen da eta baita kontrakoa ere. Eta orduan gertatu da, pertsona batzuentzat pelikula oso elizaren aldekoa dela, eta beste batzuentzat Erabat kontrakoa. erabat kontrakoa dela. Eta nik uste dut hori, kasu honetan, interesgarria iruditu zait ikusle bezala, gustatzen zaidalako baita ere zuzendariak, hau uste dut Imanolek ere noizbait aipatu duela, zuzendariak ez duenean dena azaltzen eta ja, ikusleari ematen, dena, hau pentsatu behar duzu, hau horrela da, eta listo, ez da, Imanol? Bai, eta iruditzen zait pelikula honetan gehiago zentratzen diela, pertsonaian eta ez hainbeste gaian. Hau da, esan bezala pelikula ez dut ikusi, baino, trailerrean eta, ondoren, eman duten, elkarrizketetan bai nabaritzen dala asko, pertsonaian, garapen hortan daudela asko oinarrituta, eta, gero ikusita jendean reakzio nolakoa izan dan, garbi gelditzen da,. Bakoitzak hartzen duela bere interpretazioa, bakoitzak ikusten duela gai honen ingurun eta pertsonaia pasatzen ari dan honen ingurun ze iritzi daukan. Ze askotan baita bizitzan hor gertatzen zaigu, zuk ezagutzen duzu pertsona bat eta pertsona horrek eduki ditzazke pentsamentu batzuk, eta zuk erabaki dezakezu pertsona horrek defendatzen duen hori ondo dagon, edo gaizki dagon, edo ados dauden, edo ez. Orduan pelikula honekin nik uste dut antzeko zerbait gertatzen dela, eta eskerrak baita aukera hori ematen duen ze, bueno, pelikulan komertzial izate horta, ez dut esaten komertziala danik, baino komertzialtasunera gerturatze hortan baita interesgarria da ahalik eta jende gehiena gonbidatzea pelikula hori ikustea, eta esan bezala bakoitzak bere iritzia eta gaian inguruko iritzia sortzea. Ba, Patricia López Arnaizek esan bezala, aktore onenaren gaia saria jaso du pelikula horretan egindako lanengatik, eta ba, oholtzara igo zenean eskerrak emateko, ba, noski eskertu zuen lantaldea, eskertu zuen Alauda, eta esan zuen esaldi bat, niretzat oso ederra dena eta oso interesgarria dena, eta ikusi dudana sareetan, ba, jendea azoratu duena. Berak esan zuen, Alaudari, zuzendariari begira, eskertzen dizut haurtzaroko indarkeriei argia jartzea. Berrikusi beharreko zerbait baita. Askok eta askok, nahiz eta ez dugun sinisten, ba, egiten dugu, eragiten diogu eta sustatzen dugu indarkeria hori. Eta ikusi dut jendeak hautsak harrotu dituela, ze ez du askok ez dute ulertu, ba, haurtzaroko indarkeria horrekin, ba, zertaz ari zen Patricia, eta irakurri dut askotan, mezu asko esanez, pentsatzen dut haurtzaroarekiko indarkeria izango dela Maite izebak Ainararekiko egiten duena, ez duelako nahi Ainara, konbentura joatea. Eta uste dut hori dela batetik pelikula ez ulertzea, bestetik zuzendariak ze eman beharreko azalpenak ere eman ditu, ba, zuzendariak esaten duenari jaramonik ez egitea eta ikusi nahi ez izatea, ba, Patricia López Arnaizek ikustarazi nahi izan zuena momentu horretan. Beraz, nik bat egiten dut Patriziak aipatu zuenarekin, eta gainera, ba, asko poztu nintzen berak saria jasota, aipatu zuen baita ere harreman eta lotura osasuntsuak eta ez toksikoak posible direla eta egingarriak direla eta lagunei eta bere ingurukoei eskaintzen ziela saria, eta niretzat, bueno, gustatu zitzaidan bere hitzaldia eta gustatu zitzaidan berak egindako lana, baino ez zen gaueko garaile bakarra izan. Izan ere asko gustatu zitzaidan Alauda Ruiz de Azua berak aipatu zuena, bera joan zen saria jasotzera, zuzendari onenaren saria jasotzera, eta esan zuen, kategoria hau existitzen den, edo sari hauek 40 urtez existitu dira, eta 40 urte hauetan, 40 edizio hauetan, soilik 3 emakumek jaso dute zuzendari onenaren saria, Pilar Mirok, Iciar Bollainek eta Isabel Coixetek, eta orain, ba, bera zela laugarrena, ez? Eta, eskerrak eman nahi izan zien talentua generoarekin lotuta ez dagoela ulertu duten guztiei, eta uste dut, izan zela gaueko gai horietako bat, ez? Jarri zela, erdigunean, ba, bai generoa eta gero bestelako aldarrikapenak ere egon ziren, Palestinaren aldeko, aldarrikapenak, eta bueno, ba, denetarik. Beraz, hori Los Domingosi dagokionez, aipatu beharreko, baina beste guretzat, ba, maitasun osoz aipatu behar dugun pelikula Maspalomas da. Imanol, Maspalomas bai. Bai. Maspalomas ikusi duzu. Ikusita daukat, bai. Eta zu goierritarra izan da, Soroizek Goya eskuratu zuenean, ba, bereziki poztu zinen. Bai, eta gaina azkeneko premio gehienak eraman ditu. Azkeneko hilabetetan, nominatuta egon dan premio guztik, eraman ditu, eta hoi ja azkenekoa zan, ja pixkat, konklusioa, pelikula honen ibilbide honen konklusio bezala, balio izan diona. Eta bai, asko poztu nintzen, nik uste dut, ondo merezitako sari bat dala, gaina beak bere garaian baita aipatu zuen, gidoia iritsi zitzaionen zalantza eta beldur asko izan zitula, gidoia asko gustatu zaiola, pertsonaia zaila iruditu zitzaiola, aurre egiteko, eta inguruko jendeak, ez desanimatu, baina bueno, esaten ziola, ze behar edukiko duzu zu guain, ez? Adin honekin, bilutsik azaltzeko pantailan, sexuzko sekuentzia batzuk egiteko. Baina bueno, egia da askotan,. Bizitzan egin behar dala konfiatu zure instinto horiei eta bueno, benetan proiektu batean edo bizitzako edozein esparrutan baita zuk sentitzen baldin baduzu zerbait egiteko gogoa daukazula edo benetan egin beharko zenuken gauza bat egin beharra daukezula, ba gero bere gauza onak atatzen dira, gero igual ez zaizu ondo atatzen, baina bueno, kasu honetan behintzat, ba, bueno, poztekoa da, eduki zituen beldur eta zalantza guzti horien ondoren, jo, ze ibilbide eduki duen sarien aldetik. Aktore onenaren Goya saria jaso zuen eta Goya galan ekitaldian bertan, ba, narratzaile gisa ari zirenek aipatu zuten bezala, iritsi zaio azkenean Goya saria, nahiz eta Euskal Herrian betidanik ezagutzen dugun soroiz, ze milaka lan egindakoa da, bi eta bat, Jaun ta Jabe, Martin, leku askotan ikusi izan dugu eta guretzat oso ezaguna da, agian Espainiar estatuan ez hain ezaguna, nahiz eta duela urte batzuk Patrian egindako paperarengatik ere txalo asko jaso zituen, eta bueno, igo zen Soroiz oholtzara eta ia euskeraz egin zuen mintzaldi ia osoa. Oso. Horrekin ere ikusi ditute eztabaidak, ze Susan Sarandonek jaso zuen nazioarteko ohorezko Goya eta ingelesez aritu zen eta bera bai azpititulatu zutela, eta orduan jendea kexatzen zen Soroiz adibidez ez zegoela azpititulatuta. Nik uste dut hemen faktore asko daudela eta bat ideologikoa dela eta hor azpimarra egin behar dela ingelesa ez dela Espainiar estatuko hizkuntza ofizial bat eta euskera bai, eta hori ere garrantzitsua da, baina bueno, euskeraz hitz egin zuen Soroizek eta gaina bere betiko komedia puntu horrekin, ez? Saria jaso zuen eta esan zuen orduan Iaz ia Goya Goya famatua urte askotarako, ez? Eta aurreko sari banaketa egin duen bezala Joxe Mari Goenaga eta Aitor Arregiri filmeko zuzendariei eta lantalde osoari eskaini zien saria, ez? Joxe Mari Aitor, hau azkenean lortu diagu zuena duk, hau eta ekipo osoarena, ez? Ikusten zitzaion oso pozik aipatu zuen, oso zoriontsu egin nauzuela prozesu honetan, Imanolek esaten zuen bezala, ez? Gainera kontuan hartuta zalantza askorekin abiatu zuela Soroizek, prozesu hau, etxekoei ere, aitortza egin nahi izan zien, eta egia esan nik uste dut galako guretzat behintzat momentu hunkigarri horietako bat izan zela, baita oholtzara igo aurretik Kandido Urangari eman zion besarkada ere. Ze Kandido izendatuta zegoen, baino ez zuen lortu saria. Antzez taldeko gizonezko aktore onenaren saria, jasotzeko aukerak zituen Maspalomasen egindako lanangatik, baina ez zuen lortu. Hor, Imanol, lehen esan didazu mikrotik kanpo hau ez zela hain sorpresa izan. Bai, niri iruditzen zait bere pertsonaia bai zala ona, baina bueno, Euskal Herritik kanpo egia da, beak gorpuzten duen pertsonaia oso tipikoa dela, orduan hor bereiztea aktorea eta pertsonaian artean, beraiek ez dakite, Kandido ze puntuaino dan, pertsonaia bezala, ze puntuaino, gorpuzkera hori berea dan edo pertsonaiatik, atera dun zerbait dan. Orduan, bueno, egia da zentzu hortan ez zaitela hain interesgarria, iruditzen sari hori eramateko. Evidentemente Kandido Uranga gu denok ezagutzen dugu eta, Euskal Herritik kanpo baita oso ezaguna da eta, badakite ze abaniko dun aktore bezala. Baina, bueno, bai, iruditzen zaiten pelikula hontan behintzat pertsonaia, gorpuztezun pertsonaia hori ez zala guztiz, Goya bat eramateko, modukoa badauka pertsonaia honek, bueno, negarrerako, momentu bat, eta bada oso pertsonaia, goxoa, modu bat esateko. Baina, bueno, ez zait iruditzen hain, gogoragarria danik, batez ere kontu neukita ondoan daukazuela Soroiz, bere bizitzako, inoiz hobeto esan da, bere bizitzako, papela egiten. Bestalde ere, aipatu ditugu Maspalomas eta Los Domingos, baino aipatu behar da baita ere, dekoratuak Uniko Bilbotarreko Hiztetxearen filmak animaziozko film onenaren saria, irabazi duela, eta egon direla beste sari batzuk baita ere, euskal ekoiztetxeen parte hartzea izan dutenak, ez? Los Tigresen, Kowalski, ekoiztetxeak parte hartzen du, eta efektu berezi onenen saria irabazi zuen, eta bueno, orduan esan dezakegu euskal zinemarentzako, gau, oparoa izan zela, nahiz eta, bueno, nik aipatu dudan Los Domingos izan zela garaia, Los Domingos guretzat izan zen garaia, baina Sirate izan da sari gehien, bildu dituen pelikula. Nahiz eta pelikula onenaren saria Ez duen ez duen eraman. Oliver Laxek zuzendutako filmak, ba, edizioaren saria jaso du, jatorrizko musika ekoizpenarena, argazki zuzendaritzarena, soinu eta arte zuzendaritzarena, eta Oscar sarietara joango da, 2 aste barru oker ez banago, ze laster Oscar sariak izango ditugu. Eta horretaz gain, Susan Sarandonek esan bezala, ba, ohorezko saria jaso zuen, nazioarteko Goya saria, eta Gonzalo Suarez idazle eta zinemagileak ohorezko saria. Esan dezakegu sorpresa gutxiko gaua izan zela ikusita, ba, aurretik beste sari askotan gertatu dena, errepikatu dela. Sorpresa gehiago izan ziren atzo gauean, SAG-AFTRA sarietan, Estatu Batuetan, Hollywooden banatzen du aktore sindikatuak, orain arte SAG-AFTRA sari bezala banatu dituzte, aurten ez dakit oso ondo zergatik, izena aldatu diote, eta SAG-AFTRA izen beharrean Actor Awards izena jarri diote, pentsatzen da, ez dakit sindikatuarekin zerbait izango den, ez dakit zer gertatu den, baina izena aldatu dute, eta atzo ospatu zituzten, nahiz eta hedabide askotan entzungo duzuen, SAG Awards bezala, oraindik ere izenarekin, eta hemen bai sorpresa gehiago egon zela, ze Sinnersek, irabazi zuen, bueno, hainbat sari irabazi zituen, eta ba, jendeak antza denez ez zuen hainbeste, espero, ez? Ze hor daude One Battle After Another, Marty Supreme, Hamnet edo Frankenstein, eta orduan, ba, Sinnersen, irabaztea eta Michael B. Jordanek ere irabaztea, ba, pixka bat sorpresa gehiago, ez dakit, jendeari iruditu zaio behintzat, sorpresa zela, ze ikusi dugu beste sari batzuetan, adibidez, aktore onenarena Timothée Chalametek irabazi duela Marty Supreme, ikusi duzu, Imanol? Ez, ikusi behar dut, baina oraindik ez. Hori ere, apuntatu beharrekoa. Zerrendarako. Eta Sinners? Bai, baina ez zaiten asko gustatu. Eta utzi Ba, ni gustatu zitzaidan. Ez dakit. Niri ez zitzen asko, ez dakit. Ez nun asko empatizatu historiakin, ez dakit. A ber, egia da, historia dala, bueno, a ber, agian guretzako ez da hain gertukoa, baina bueno. Niri gustatu zitzaidan eta gaina justo Michael B. Jordan, berezitasun bat, ba, filman ingurun, bi paper egiten ditu. Biski batzuk egiten ditu eta da, CGI teknologia erabilita, ba, nolabait bikoiztu egiten da, ezta? Eta jo, nei, osea, kurioso iruditu zait teknika hau egia esan, ze, bueno, esan dezakezu, bueno, bi pertsona antzeko hartzen dituzu edo bi biski zuzenean, baina bueno, baina bai, eta gaina papera, osea, bere papera neri asko gustatu zait, egia da baita musika ere film honetan aipatzekoa da, ze musika da baita originala eta nahiko ez da esango dugu, neri behintzat iruditzen zait ez da film ohiko batean erabiliko litzakeen, ba, soinuan da, eta bai, neri behintzat gustatu zitzaidan. Beste berezitasun bat izan zuen gauak, baita ere, June, Catherine O'Harak irabazi zuela emakumezko, aktore onenaren saria, ez dakit oso ondo. Komedian. Komedian hori da, komedia sailean, eta Catherine O'Hara tamalez duela aste batzuk hil egin zen. Bai, duela gutxi hil berri da, nik egia da gaur goizean ikusi dutenean bideoa, ban, nominatu guztien planoa, ez, eta Catherineren argazkia eta bere izena esaterako momentuan denen, aurpegiak banan-banan pasatzen dira pantailatik eta denak ikusten dira negarrez, eta egia da ni ere pixka bat emozionatu naizela, niretzat Catherine O'Hara bada ere, jo, ba, izugarrizko aktore ona iruditzen zait, gainera, bere partez, saria jaso zuenak ere egin zituen, ba, keinuren bat edo beste berak egindako filmei, eta bueno, ba, pena bat da berak ez jaso ahal izatea, baino pozgarria da, ez, bere lanaren rekonozimendu bat izatea, eta The Studio lanagatik, ba, emakumezko, komediazko pelikula batean emakumezko, aktore onenaren saria eraman izana. Martxoaren 15ean ospatuko dira Oscar sariak, horiek izango dira hurrengo, sari banaketa garrantzitsuak, eta bueno, ba, gu bezala zuek ere zinemazaleak bazarete eta prestatu nahi baldin baduzue gau horretarako, ze guk egin dugu, Imanol, zuk zure apostua egin duzu eta hantxe daukagu paperan, zintzilikatuta, ba, hemen egun batzuk badituzue behintzat prestatzeko, eta zuek ere ikusi nahi baldin badituzue, ba, pelikula ugari daude izendatuta, kategoria ugari daudelako Oscarretan, baino Nik 5 aipatuko ditut, ikusi behar dituzuenak, bai edo bai, Oscarrei begira. Hamnet, Ikusita dut. Marty Supreme, One Battle After Another, una batalla tras otra, Sentimental Value, eta Sinners. Pelikula gehiago daude, esan bezala, izendatuta, adibidez pelikula onena sailean, Formula bat, F bat pelikula edo Bugoña edo Frankenstein daude, baina nik uste dut aipatu ditudanekin kategoria askotako jakintza eduki dezakezuela Hamnet, Marty Supreme, One Battle After Another, Sentimental Value eta Sinners. Eta horiek ikusten badituzue, Oscar sarietarako porra egiteko erraztasun gehiago izango duzue. Baina sariak aipatuta, guk gomendioak ere elkarbanatu beharko ditugu zuekin. Bai. I'll bleed for, I won't sleep for, I'll be around town just a little bit. Oh, we back for more, oh, what you preaching for? I guess around town just a little bit. Can I trust you when you know you're my brother? Eta Cortafuegorekin hasiko gara, ez dakit zeinen gomendioa den, baina Cortafuego izango da lehena. Ba, nere gomendioa da. Egia da gaurko hontan ekarri zuetela pelikula oso komertzial bat esango nuke. Netflixen estrenatu da orain dela gutxi, esango nuke aurreko asten bertan estrenatu zala. Eta bertan ikuste ditugu pelikula bat da, espainola, eta aktore bezala ditugu Belén Cuesta, Joaquín Furrier, Diana Gómez eta Enrique Auquer. Hemen bertan, gertatzen dan historia hontan gertatzen dan, o pelikula hontan gertatzen dan istorioa, azken baten da familia baten istorioa, nun familia hortako aita duela hilabete batzuk hil zan, basoan kokatutako etxe baten, eta familia joten da baso hortara, beraien asmoa dalako etxe hori saldu eta bizitza berri bat hastea. Bertan daudela, alaba gaztena, 8 urte inguruko alaba, desagertu egiten da basoan, eta konturatzen dira, baso hortan, etxetik gertu, gerturatzen ari dala pixkanaka, su handi bat. Orduan, etxea utzi behar dute, baino alaba hori desagertu danez, amak ez du etxea utzi nahi. Egia da, intriga askoko pelikula bat dala, aktoreak oso ondo daudela iruditzen zait, Belén Cuesta eta Enrique Auquer oso aktore onak dira, eta pelikula hontan demostratzen da oso aktore onak diela. Eta irudi aldetik oso polita da, efektuak oso ondo daude eginda, eta iruditzen zait pelikula bezala oso ondo dagoela eginda, baina egia da ni bukatu nola, pelikula bukatu zanen gelditu nintzela sentsazio pixkat arraro batekin, eta pentsatzen nuela, bale, pelikula guztia oso ondo dago, oso ondo sortuta dago, baina gelditu naiz pixkat hotza. Ez dakit zer nahi zun zuzendariak kontatu pelikula honekin. Momentu askotan gogoratu ziten Prisoners pelikulara, Denis Villanueva zuzendarian esango nuke dala. Baina egia da Prisonersek bazeukala, gizartean jarrerakiko kritika modua jorratzen ekintza batzuk oso interesgarriak ziala eta pelikulan oso ondo ikusten ziala, baino Cortafuegon ez dut ez naiz gai izan jakiteko zehazki zer zan pelikulan atzen zegon kontu hori. Baino, independientemente hontaz aparte, nik uste dut pelikula bezala disfrutatu daikela, jendeak asko gozatu dezakela, eta batez ere, misteriozko eta thriller inguruko pelikula gustatzen baldin bazaizkizue, nik uste dut asko gozatuko duzuen pelikula bat dala. Esate dizut, dena oso sinesgarri dagoelako. Bai, aktoreak oso ondo daude, jantziak oso ondo daude, makillajea baita oso ondo dago, momentu batzutan gauza gertatzen dira eta makillajea oso garrantzitsua da momentu horietan eta oso ondo dago. Baina, nik esango nuken gauza txikia da pixkat hori. Gidoiak iruditu zaitela edo sentsazioa eman ditela nahiko hotza dala amaiera. Bueno, orduan, gomendio bada, baina ez eguneko egunean. Gomendioa da, jendeari gustatu zaiola pentsatzen dutelako, baino jakin dezazuen behintzat niri sentsazio hori eman ditela. Netflixen ikusgai. Bai. Ba, orduan goazen Netflixeko beste proposamen batekin, nahiko desberdina dena, One Piece. What's a pirate? A pirate is someone who has adventure. Xabi, oker ez banago, zure gomendioa da hau. Bai, hau nik gomendatu dut, bo hau gomendatzea nator. Gauza da, iritsi naiz laborategietara, eta imajinate, gomendatu bazu zerbait. Egia da, lehenengo aldia. Eta egoera izan da, azken denboran, azken egunetan, ez dela pelikularik ikusi, baina hasi naiz bilatzen ze estrenatzen dan hurrengo egunetan, hurrengo astetan, eta ikusi dut estrenatzen dala One Pieceko bigarren denboraldia, 8 episodokoa, eta hasi naiz sinopsiak, bo, trailerra ikusi dut, oso ondo dago eginda, historia gogoratu zait, eta hasi naiz sinopsiak irakurtzen, eta esan dut, jontxo, hau, edo hemen kontatzen dana, aste honetan ikusi dut, EITB hirun botatzen dutena One Piece manga originala, euskaraz. Eta esan dut, historia badakit, badakit nola bukatzen dan, orduan ez dut asko kontatuko hurrengo kapitulotan ze gertatzen dan, baina jendeari gomendatzen diot, oso ondo dagoela eginda, irudiak eta oso ondo daudela interpretatuta, aktoreak Luffyren paperan eta oso ondo sartzen dira, eta hola pixka friki ganak edo gure infantzian One Piece eta horrelako mangak ikusi zituenak, ba, antzekotasun asko dituela eta historia oso ondo dagoela kontatuta benetako pertsonekin. Ez zen erresa, ze esan bezala, badago manga, gero marrazki bizidunen egokitzapena, eta orain, hezur haragizko egokitzapena egin du Netflixek, eta ez da erraza izaten horrelakoak daudenean, eta hainbeste jarraitzaile dituenean, horrelako istorio batek edo saga batek, ez? Baina esan bezala, Xabik gomendatzen digu, laster datorrela, martxoaren 10ean. Bai. Iritsiko da Netflixera, June, zu ere gogotsu ikusteko. Bai, eske egia da, nik daukat ingurua oso frikia batez ere One Pieceekin. Eta insistitu didate ez dakit zenbat aldiz ikusteko animea bera. Eta animea ikusten ari naiz euskeraz. Eta euskeraz bukatzetenean, ja sartuko naiz laburpenak dituen webgune batean ja, hor dagoen rellenoa kentzeko, baina egia da, neukala ikusita trailerra, eta ari naiz ikusten trailerra, eta justo orain dela gutxi ikusi dut atal hau guztia, orduan eske oso ondo dagoela ikusten ari naiz. Eta bai, oso ondo pertsonaiak eta dena. Ba, hortxe gomendioa. Ever had. Awesome! Netflixen martxoaren 10etik aurrera ikusgai, eta Eneko, zuk ze errekomendatu nahi diguzu? Ba nik, hemen gomendatu denaz guztiz aurkakoa nik uste dut, Ara? eh? Ni beti nator hemen beldurrezko gauzak ekartzera. Eta gaur ere, horrela Zu lo nator. egiten eta Eta, bira, loa esan dezula oso ondo etortzen zait hau ze pelikula, ze pasatzen da pelikula? Bueno, zein da pelikula? El experimento del sueño edo ingelesez Double Blind. Pelikula honetan, enpresa badago, erakunde bat, eta erakunde honek egiten ditu, farmako ezberdinen probak. Eta farmako ezberdin horien probak egiteko pertsonak ere eramaten dituzte. Eta, kasu bat edo farmako bat aztertzen ari dira eta horretarako eramaten dituzte, kasu honetan 7 pertsona, beraiek voluntario bezala aurkezten dira eta gero, probak amaitzen direnean, sari bat jasotzen dute, diru sarrera bat. Ze pasatzen da? Ba, farmako honek, ematen duenez burua gain estimulatu egiten du eta orduan, Froga honetan aurkezten den jendeak ezin du lo egin. Eta ezin lo eginik geratzen dira. Gero, Hau oso txarra da, eh? Bai, bai, eta gero egoerak okerrera egiten du ze, froga honetan parte hartzen duten jendeak, hor nolabait konfinatuta geratzen dira, eta, konturatzen dira, kasualidadez horietako bat mediku bat da, eta analisiak eta ikusita konturatzen dira lo hartzen baldin badute hil egingo direla. Noko! Ez, nei ere ez Bate zait gustatzen halako kontuak. Eta orduan esna mantendu behar dute. Bai, esna mantendu Buah. behar dute, eta klaro, zu kontun hartu, ez baduzu lo egiten, aluzinazioak eta bestelako gauzak gertatzen direla. Eta horixe, nere gomendioa. Neri asko gustatu zait. Eta esaten du kriston irriparra egin. Hori da. Neri pila gustatu zait. Entzuleak ikusten ez zien ez ai, esan Ah, beharra claro, zeon, irribarra ondo. Ez, baina neri beti holako historiak gustatu izan zaizkit, beraz, ba, bueno. Lo ez iteko, ez? Kezkatu egin behar gara. El experimento del sueño, <laughs> rein bideon. Gure ez diguzu holakoik egingo, ez? Ez, ez dut uste. Vale. Ez dut uste, bai, ez nago %100 ziur. Segun nola portatzen zeaten, Ez dut uste. Wow, vale, Prime Videon esan duzu. Hori da. Ba, bi Netflixeko gomendioak, Imanol eta Junerenak. Prime Videon, barkatu, eta Xabi. Xabirenak. Nerea ere Netflixekoa da, Prime baina. Videon Eneko, hori ba, bale, ba, bota, June, zein da zure gomendioa? <laughs> Ni pixkat, Enekon beldur horretatik ateratzeko feel good movie bat ekarri dizuet, egia da. Atzo gauean ibili nintzela ber ze pelikula ikusi gaur gomendatzeko, eta suertez ez dut aukeratu, Imanolek aukeratu duen bera. Baina, bueno, Imanolek ikusi badu, ba, nik ere ziurrenik aste hauetan emango diot tartetxo bat, baina nik ekarri dudana Leo and Lou edo Leo y Lou pelikula da, eta esan bezala, ba hori, da, igande arratsalde gau partean, lasai-lasai jartzeko pelikula bat nahiko, ba, nahiko obvioa dena, ez, nola bukatuko den, baina bueno, pelikula honetan ikusten duguna da, 10 urte bete berri dituen Leo neska, Julia Sullero aktoreak, antzezten duena, eta hau, mutua da. Badago, akogida zentro batean, eta oraintxe bertan, ba, bere gelakidea, adoptatu dute, beraz, ba, tristura batean edo murgilduta dago, gainera, ba, eskolan ez dauzka harreman oso onak, ba, mutua delako pixka bat baztertzen dute, nahiz eta oso lagun gertuko bat badaukan. Eta gero dago Isaac Ferrizek, antzezten duen Lu, pertsonaia, badana, ba, Galiziako pertsona, ba, marmarti, erabat marmarti bat. Eta, topo egiten dute, ba, momentu batean Leok eskapo egiten duelako, eta bere buruan dagoena da, Kobas herrira joango dela, arrantza lehiaketa bat dagoelako. Eta hor hasiko da, ba hori, ume baten, ume mutu baten eta, marmarti baten arteko harreman bat, ba oso lasaia pelikula, bere abenturatxo txikiekin, beraien goraberekin, ba, Leok gezurra esango diolako hasieran, ez? Ba, pentsatzen duelako gurasoak Kobasen daudela eta bertara eramatea nahi duela Luk, eta pixka bat, ba horrela, lasai-lasai igande arratsalde bat pasatzeko pelikula bat, Netflixen dagoena, eta duela, ba, 2025koa da, beraz, nahiko berria. Ze politia kostaldeko giroa. Bai, bai, eta hori, Galizian dagoenez kokatuta, ba, badaude keinu asko Galiziako gauzetara, ba, musika dela, festa dela, eta bai, oso polita. Bueno, ba, nik Disney Pluseko gomendio bat, ekarri nahi nizuen. Love Story izena du. Hasiera batean American Love Story izena behar zuen. Ez dakit ezagutzen dituzuen American Horror Story, Bai. Bai. American Crime Story. Bueno, ba, sortzaile berarena da, Ryan Murphyrena. Berak egin zuenean American Horror Story, uste dut hori izan zela lehenengoa, ba, hor, kontatu nahi izan zituen, ba, Estatu Batuetan ezagunak diren beldurrezko kondaira batzuk, eta bueno, ba, denboraldi ugari egin zituen, eta batzuetan agertzen ziren sorginak, beste batzuetan mamuak, beste batzuetan serieko hiltzaileak, eta beste batzuetan vanpiroak, bueno, ba, horror story horietan agertzen diren pertsonaiekin. Gero ere egin zuen, crime story, beste Estatu Batuetako, ba, historiako beste krimen batzuetan oinarrituta, eta hor adibidez kontatu zuen O.J. Simpsonek, ba, bere emaztea akatu zueneko, historia hori. Eta gerora esan zuen, ba, American Love Story ere egingo zuela. Baina azken unean izena aldatu diote eta soilik Love Story izena jarri diote, ze esan dute sortzaileek, ba, telesail honetan, ba, maitasun istorioak kontatu nahi dituztela, eta ez dutela soilik Estatu Batuetako, ba, istorioetara mugatu nahi. Ze agian kontatu nahi dute, ba, ez dakit halako batean, ba, Frantziako, ba, Carla Bruni eta Sarkozyren historia, edo dena dalakoa. Eta orduan, Love Story izena du, eta lehenengo denboraldia estreinatu berri da. I want to introduce you to Carolyn Bessette. Carolyn, this is John Kennedy. I'm lost in Disney Plusen dago eta zer kontatzen du? Ba, Carolyn Bessette eta John Kennedy Juniorren. John Fitzgerald Kennedyren semearen arteko maitasun historia 80eko hamarkadan, ba, oso ezaguna egin zena, historia erreal bat da. John Kennedy bazen momentu hartako ba, pertsona famatuenetarikoa, Kennedytarren familiako kidea, Jackie Kennedyren semea, eta ba, bueno, oso ezaguna bere garaian, abokatu izateko ikasketak egindakoa, eta hortxe ari dena, ba, bere bizitzako une horretan, ba, abokatu izateko azterketa pasa nahian. Caroline aldiz da, bueno, emakume bat Nueva Yorken bizi dena, eta Calvin Klein markan etxe ospetsuan lana egiten duena, eta halako batean ba, topo egiten dute, eta hor maitasun historia bat dago. Telesailak maitasun historia hori kontatzen du, eta ez dizuet spoiler gehiegirik egingo, bai egingo dizuet, hau, esan nahi nuena da, ez dela spoiler bat, ze benetan gertatu zen Caroline eta John hegazkin istripu batean hil egin ziren. Eta orduan, ba, hegazkin istripu horren aurreko hilabeteak kontatzen dizkigu telesail honek, eta gomendatu nahi dizuet, ez bereziki konektatzen dudalako beraiekin, ez politikoki edo sozialki edo dena delakoa, baina bai oso ondo irudikatzen duelako, lortu dutelako 90eko hamarkada irudikatzea. Pelikula askotan irudikatu nahi dute eta zuk ikusten duzu, ba, oso nabaria da 2025eko New Yorken dagoela grabatuta hau, ba honetan ez, zinematografikoki oso landua da eta oso ondo landu dute, eta ikusten duzunean benetan sinisten duzu 90eko hamarkadako New York ikusten ari zarela, eta hori zaila iruditzen zait, eta horregatik gomendatu nahi nizuen, baina horrela iritsi gara eguerdiko 12etara eta agur esan behar dugu, beraz, ekipo, eskerrik asko zuen gomendioagatik, hurrengo egunetan ere elkarrekin egongo gara, baina orain agurtu egin behar zaituztet. Gu, bagoaz, agur, agur. Agur. Agur, agur. Aio. Keep calm and bigarren kafea.